Arrazoi eder batek alkartu gaitu gaur hemen. Aurten, Bizkaitar Argialez bere istuak izan sarien hoi, merezi dozuen jendaurreko goroipamen bat egiteak alkartu gaitu. Beraz, Bizkaiko Foru Aldundiaren deialdiari jarraituz, emanaldi ekitaldi honetara lekuko izateko etorri zarien guztioi, mila esker. Bizkaiko lurralde historikoko ohore eta bereizkuntzak arautu zirenean, bereizkuntza honeri, euskeraz Bizkaitar Argia izana jarriakon gaztelaniazko ilustre hitzaren itzulpen moduan. Baina hitz hori, argia, euskeraz, askoz be esan guratsuagoa da. Ospetsu, bezala ulertu gainke, adimentsu moduan bere, edo bere jatorrizko esanaian, argia, ilunpetik ataratzen gaituen argia. Segun kasua da, ilunpetik ataratzen gaitu zuen argia sarie. Gorabide, orain 50 urtea hasi zen ezgaitasun intelektuala zuten pertsonen bizi kalitate ilunean, beraien duintasun urrutuan, itxaropenaren argia biztuten. Beste elkarte askoren moduan, Gorabidek bere historian zehar laguntza behar daben pertsonak zaintzen lan ikaragarria egin dau. 50 urtetan gauza asko aldatu da gure gizarte honetan. Gorabide aintzindaria izan zen gizarte laguntzan, besterik ez egoenean, herri administrazioak ezirenean gai oraindik giza behar izanei erantzuteko. Erakunde honek laguntza zerbitzu eta baliabide modernoak sortu zituen herritarrengandik hurbilak. Gaur, gure lankide bikaina da zerbitzu horrek garatu eta mantentzen. Lan hori eskertu beharrean gagoz, eta hau da modu egoki bat. Jakintza ere argi indartsua da. Gure giza izaera eregiten dagoen agortu ezineko indarrak. Hezkuntzak, ikerkuntzak eta jakintzak pertsona hobeagoak, gizarte hobeagoa izatera garamate. Horrezegatik, Felix Goñi Urzelai Bizkaitar Argia bezala izendatu dugu. Gukeu, gure gorputza, hobeto ezagutzen egindako lan eta ikerketa bikainek onura handiak ekarriko dabezelako urte askotan zehar. Eta azkenik, bombardaketen biktima zibilak. Picassoren Gernika kuadroan agertzen den kriseilua datorki burura, kasu honetan. Hondamendiaren artean kriseilua eutsi eginda argia apur bat ekarri nahi dagoen eskua. Guk, bereizkuntza hau eginda, beste argi bat nahi dugu mantendu biztuta. Oroitzapenarena, gertatu zena ez ahazteko, gertatu zena barriro gertatu ez daiten.